Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur monomioen batuketak eta kenketak ikusiko ditugu. Gogoratu, aurreko bideoan monomio bat zer den ikusi genuela. Hemen bideo honetan egingo duguna izango da monomioen batuketak eta kenketak egingo ditugu. Lehendabizi, bederatzi isa gehi 6 isa. Hemen ikusten dugunez, bi isa hauek berdinak die, honek esan gure dau. Eta beraien gradua B, oso garrantzitsua, bera dela. Beraz, bi hauek momentuz batuketa egin dezakegu. Bederatzi isa gehi 6 isa. Ikusten dugunez, isa hau faktore komun bezala atera dezakegula. Hau da, bi hauetan berdina denez, isa hau ingo dugun izango da kanporatera eta bakarrik barrukoa batuko dugu. Hau da, ingo duguna izango da, hemen zerbait egin, hau da, kasu honetan batuketa, bederatzi gehi 6 eta isa hau kanporatera. Zergatik faktore komuna delako. Beraz, bederatzi gehi 6, 15 da, 15 isa. Beraz, bi hauen batuketa, 15 isa izango da. Zuzenean egin dezakegu be bai, bederatzi isa gehi 6 isa egin zuzenean, faktore komuna atera gabe. Baina nire gomendioa da, holan egitea, ze gero edo aurrerago ariketa zailago ditugunean, hau errezago izango da, ondo ikusteko eta jakiteko faktorek danak kontuan izan ditugun. Bigarren adibidea, 5a ken 3a berriru. Gogoratu lehen esan dizuedana. Oso garrantzitsua da, batuketak edo kenketak egiterakoan, bien esponentea bera izan behar dela. Hemen ikusten dugu, haren esponentea bat dela eta bigarren aldagai honen esponentea 3 dela. Beraz, hau ezin dugu batu. Beraz, zergatik zati literala bera ez delako. Ezin da egin. Hirugarren ariketa hau, 6WT gehi 5WT. Hemen berdin. Hemen bi aldagai ditugu, eta hemen bakarra, baino berdin egin deten da. Egingo duguna, ikusten dugunez, WT bietan aldagai bera da, faktore komun bezala aterako dugu, beraz, 6 gehi 5 WT, faktore komun bezala aterako dugu. Berdin 11 WT. Hemen berdin, lehen bezala, zuzenean egin dezakegu, ez dugu zergatik faktore komun atera behar, baina gomean esan dizuet berriro, holan egitea. Hemen, ken bi i, ken 3i berbi. Hemen, adibide non kausa bera gertatzen zaigu. Ikusten dugunez, esponentea bera ez dela. Beraz, ezin dugu batuketa berriro, kasu honetan kenketa egin. Bosgarren adibidea hau, barkatu. Ikusten dugunez, ken lau BA gehi 6 AB. Eta esaten du, hemen ikusten dugu BA dela eta hemen AB. Egin dezakegu noski baietz, gogoratu, biderketa bat egiterakoan gauza bera dela jartzea A bider B eta berdin jarriko dut BA. Biderketa bat dagoenez egiten, propietatea mantendu egiten da. Beraz, hau jartzea eta minus lau AB gehi 6 AB gauza bera da. Oin, holan ikusita, igual, hobeto ikusten dugu eta modu honetan errezago egingo dugu batuketa. Gogoratu oso garrantzitsua, hemen minus bat dugula, beraz, minus lau gehi 6 AB, AB honen B, egingo dugu adibide honetan bezala. Faktore komun aterako dugu, minus lau gehi 6 AB. Minus lau gehi 6 izango itzateke bi AB. Eta azken adibidea. Minus 5 isa berbi, ken 7 isa gehi 5 isa berbi. Hemen ikusten dugunez, hemen isa dugu berbat bakarrik eta hemen berbi. Hemen berbi dugu, beraz, esaten dugu, ezin izango dugu batuketa egin, baino bai, bi hauek aldagai bera dute eta esponentea B bera dute, beraz, honen batuketa egin izango dugu. Gogoratu hemen, minus bat daukagula aurrean, beraz, minusa dugunean aurrean parentesiaren sinua dana aldatzen da. Beraz, egingo dugun lehen gauza izango da dana sinua aldatu.
Nire gomendioa bai da, beti hau ikusten dugunean aurretik lehendabizi hau egitea, lehen gauza, da parentesian dagoen danari sinu aldatzea, ze igual gero astu egiten zaigu eta ezin dugu gero ariketan akatsa topatzea oso zaila da, eta bueno, momentuz holan egin. Gero pentsatu behar duzu ariketa hauek oso errazak diela, baina aurrerago ikusiko ditugu ariketa asko zailago. Hemen esan dakoa, hemen ikusten dugunez, berbi dugu eta hemen berbi, baina hemen honek bakarrik isa dauko. Beraz, hau egingo duguna izango da, demagun kanpora atera. Dana batuko dugu. Hau, bakarrik bezala moduan itxiko dugu, eta bi hauek, esan dakoa, faktore komun bezala aterako dugu. Beraz, izango dugu, -5, -5, hau dana parentesi artean, isa berbi -7 isa, izango izateke -5, -10, isa berbi ken 7 isa. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.